Ba, bueno, beti pentsatzen dut emakumeak oso, bueno, zoragarriak gea eta azkenean amatasuna etorri zenean, azkenean pentsatu non, bueno, ja momentu bat da, bultzatzeko pentsatzen dudan ideia, eta bueno, pentsatzen nun oso importantea dela, guk aktibatzeko eta jarraitzeko, eta batez ere, gure gizarteko txokoa, bilatzeko, guk geuk lan egin behar genuela. Orduan, okurritu zitzaidan liburu bat idaztea, eta bururatu zitzaidan baita egitea korto bat. Zergatik? Ba, korto bat aurkezten badet liburuaren aurkezpenan, jendeak ikusiko luke beste gauza ezberdina, eta gainera sentituko du pixkat, enpatia bilatzeko, batez ere, nire helburua lortzeko. Eta zer da? Ba, hoi, esan dizudana, pixkat aktibatzea emakumeei. Daukagu beste gauzak edo beste indarra barrutikan, eta azkenean behar duzu pertsona batek zure atzetikan esatea, zuk konturatzeko. Orduan azkenean, azken finean, hoi da nire mezua. Osea, pixkat, emakumeen motivazioak eta gaitasunak atera, eta guen artean baita komentatzea importantena eta geratzea gu sentitzen duguna eta ze egin nahi duguna gure bizitzakin. Ba, beste pertsonei edo emakumeei, jo, niretzat zen zoragarria, orduan, pues azkenean, oi, buru belarri, edozein momentutan, lan egiteko, bai. Eta azkenean, bueno, pues, izan da odisea bat azkenean, baina, bueno, orain arte eman didana, aurkeztu gabe,